Nafarroak 312 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Lizarra eta Tutera nabarmentzen dira maseina positiborekin. Txertoa jar dezaketen Nafarroko biztanleen 4 pertsonatik 3 gutxienez dosi bat hartu dute. Nafarroak pertsonen desgaitasun maila baloratzeko baremo berri bat ezarriko du. Mugikortasun elektrikoa sustatzeko 5 milioi euro bideratuko ditu Nafarroak MOBES programaren 3. edizioan. Nasubintza energia eraginkortasun handiko 8 babes ofizialeko etxe bizitza zurarekin eraikitzen hasi da beran alokatzeko. Nafarroko klima aldaketaren lege proposamenak ez duela klima aldaketari aurre egiteko balio salatu du ELA sindikatuak. Tomas Jerroren 3. liburu batek bere lana zabaltzeko proiektua osatu du 2019ko Pianako Printzaren kulturako sariaren barruan. Iruñeko udalak berriz ere deitu du egile berriendako euskerazko literatura lehiaketa, poesia eta narrazio modalitatean 9.000 euro jotzen duten sariekin. Herriberriko antzerki jaialdiak aurrera jarraitzen du bere 22. edizioarekin, bihar La Caja Flotanteren Beautiful Stranger lana taularatuko dute. Nafarroan barnako bira zikloaren barruan, Uharteko kulturetxean ostiralean Chill Mafiaren kontzertua izanen da Ilunabarreko 8:00. Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera astelehenean egindako testak 312 kutsatze berri ondorioztatu dituzte. Aintzineko egunean baino zeozer igo da, hala ere beheranzko joera orokorra nabarmentzen ari da. Bertze behin, Lizarran eta Tuteran 16 kasu atzeman dira, bigarren Zabalgunean 12 positibo eta Donibane auzoan 11. Nafarroko gobernuaren datuen arabera, azken egunean 12 pertsona gehiago ospitalaratu behar izan dituzte, horietatik 2 zainketa intensiboko unitatean. Hala, Nafarroan guztira 94 pertsona daude ospitaleetan, horietatik 16 zainketa intensiboko unitatetan. Gainera, azken 24 ordutan ez da COVID-agatik heriotzarik egon Nafarroan. Nafarroan guztira 432.376 pertsonak, hau da 174 kotxelauak, jaso dute atzo arte koronavirusaren aurkako txertoren dosi bat, eta aldiz, jarraibide osoa jaso dutenak 336.469 izan dira guztira, hau da 164,8%. Osasun departamentoak behin-behineko aurrikuspenen arabera aste honetan, koronavirusaren aurkako 35.000 dosi emango dituela aurre ikusten du. Pasaden igandera arte 767.863 txerto inokulatu ziren, ordura arte jasotakoen 188%. Bestetik osasun departamentoak abuztuaren 3 arte luzatuko du bigarren Zabalguneko osasun zentroan ezarritako COVID frogak diagnostikoak egiteko gailua. Osasun, Konsumo eta Gizarte Ongizate Ministerioko gizarte zerbitzuen eta autonomiaren aldeko eta mendekotasunari arreta eskaintzeko sistemaren lurralde kontseiluak erabaki du desgaitasun maila aitortu eta kalifikatzeko errege dekretua izapidetzeko prozesua hastea, eta horrek gaur egun aplikatzen den baremoa eguneratzea ekarriko du. Baremo berria zein autonomia komunitate guztietan aplikatuko den, Nafarroa barne urte amaieran onartuta egotea eta 2022aren hasieran indarrean jartzea aurre ikusten da. Carmen Maeztu Eskubide Sozialen Kontseilaria lurralde kontseiluaren bileran izan da. Bere esanetan, baremo berriak ikuspegi aldaketa bat dakar desgaitasunari dagokionez. Izan ere, pertsonen sailkapena zena, pertsonen osasunaren ezaugarrien sailkapena bihurtzen da, haien testuinguru pertsonala eta soziala kontuan hartuta. Ikuspegi honek gizarte mailako aldaketa bat suposatzen du mundu osoko pertsona desgaituentzat, esan du Maeztu. Bestalde, beharrezkoa da baremo berri bat unibertsala pertsona guztiak ohiko herrialdea edota autonomi komunitatea zein duten alde batera utzita irizpide berdinen arabera baloratuak izan daitezen. Hau gauzatu ahal izango da baremo berriarekin,
Konplexuago izanik egungoak baino aldagai gehiago baitakartza, arbuiatu du maeztu kontseilariak. Halaber gogorarazi du Nafarroaren ekarpen garrantzitsua arlo honetan. Foru komunitateko balorazio taldeak urte asko eman ditu berrikuste prozesu hontan inplikatuta eta 2009tik garatzeko bidean dagoen baremo berri honi dagokionez ekarpen garrantzitsuak egin ditu. Horrela, Espainiak baremo hau egokitzen du desgaitasunaren eta osasunaren funtzionamenduarekin lotutako nazioarteko sailkapenarekin. Desgaitasun baremoaren eguneratzeak dakarren nobedade garrantzitsuetako bat jardueran mugen baremoa ezartzean datza, zeinek kontenplatzen dituen personek bere eguneroko bizitzako jarduerak garatzerakoan, alegia, garbiketa personala, etxeko lanak edo kudeaketa ezberdinak izan aldituzten mugak. Alderdi honen neurri handiena Nafarroko balorazio taldeko profesionalek landu dute. Javier Zugasti, Eskubide Sozialen Departamentuko desgaitasunaren eta mendekotasunaren baloraziorako zentroko zuzendarian koordinazio dela medio, zein zeregin hontarako sortutako garapen taldea zuzentzen aritu den. Halaber aldaketa kualitatibo garrantzitsua izatera dator, parte hartzeari dagokion murrizketen baremoa. Bitarteko ni ezer ahotsa ematen zaie baloratzen diren personei eta bere desgaitasun egoerari dagokionez bere ikuspegi subjektiboa jakitera ematen da. MOBES 3 programa laburbilduz beste neurri lagungarri bat da, 800 milioi euroko aurrekontuarekin, MOBES planarekin. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak mugikortasun elektrikoari lotutako MOBES pizgarrien programaren beste edizio baterako deialdi egin du. 4.950.000 euroko zuzkidura ekonomikoarekin eta aurreko urteko kopurua bikoizten du. Hain zuzen ere, 3.500.000 euro ibilgailu elektrikoak, entxufagarriak edo erregai piladunak eskuratzea sustatzeko bideratuko dira eta 1.450.000 euro haiek kargatzeko azpiegituren ezarpena babesteko. Laguntzak prentsaurreko batean aurkeztu dituzte Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarialen kontseilariak eta Uxue Itoitz industria, energia eta S3 estrategia proiektuen zuzendari nagusiak. Deialdiaren helburuak bat datoz Navarra Horizonte 2030 izenekoaren plan energetikoarekin, beti ere merkantzia garraion eta personen mugikortasunean energiaren konsumoa neurtzea eta merkantzien garraioan petrolioarekiko mendekotasuna murriztea lortzeko ekintzak sustatzea bilatzen bada. Aukera historiko baten aurrean gaude etorkizunari baikortasunez aurre egiteko, ibilgailu elektriko eta konektatura heltzeko eraldaketa errealitate bat zen pandemiaren aurretik. Next Generation Fundsek duela urte bete inguru pentsatu ezingo genuken inbertsio esparru bat ematen digute, ziurtatu du Irujo kontseilariak. Nafarroko gobernuaren ardura izango da transiziori erraisteko neurriak sustatzea eta automozio sektorearen hornitzaile ehuna babestea, neurri ekonomikoek baliokate osoa estali dezaten. Laguntzak apirilaren 13ko errege dekretuaren arabera araututa daude, zeinek autonomia komunitatetarako ala nola Zeuta eta Melilla hirietarako laguntzen emakida zuzena onartzen duen. Europako berreskurapen, eraldaketa eta resilientzia planaren esparruan mugikortasun elektrikoarekin lotutako pizgarrien programak exekutatzeko. Laguntzen deialdia persona fisiko eta juridiko profesional autonomo eta jaben komunitatetara zuzendua uztailak 27an argitaratuko da. Eskariak hurrengo egunetik hasita 2023ko abenduaren 31 arte aurkezten ahalko dira interneten Nafarroko gobernuaren atariko izapide katalogoaren baitan dagoen laguntzen fitxan. Ibilgailu elektrikoak erosteko laguntzen barne hartzen dira turismoak, furgonetak edo kamioi arinak, kuadriziozko arinak eta astunak ala nola motozikletak beti ere, ideako ibilgailuen oinarrian azaltzen badira. Programa hau partikularrei, autonomia eta administrazio publikoi zuzenduta dago eta eragin nabarmena izan du matrikulazioetan. Programak 400 milioi hasierako aurrekontua du, 800 milioi arte eta lerro jarraituan da 2023 arte egongo da indarrean. Nafarroko gobernuan erantzunkizuna izango da transizio hori erraztuko duen neurriak babestea eta automozioaren sektoreko hornitzaileen ehunari laguntzea.
neurri ekonomikoak baliokate osora irits daitezen. Nasubintza sozietate publikoa beran hasi da babes ofizialeko 8 etxe bizitza eraikitzen, alokatzeko. Nafarroan eraikitzen ari diren ekimen publikoko altuerako lehen eraikinetako bada eta egitura moduan zura erabiliko dute. Inbertsioa guztira 1.200.000 eurokoa da. Berako sustapena Nafarroko gobernua bultzatutako Navarra Social Housing Planean sartzen da eta bertan babestutako 524 etxe bizitza berri jasotzen dira lehen fasean. Gehienak gauzatzen ari dira. Konsumoia nuluko eraikuntzako Europako ereduaren arabera proiektatuak dira eta Passive House Classic energia eraginkortasun handiko estandarrekin altxatuak. Nafarroko gobernuko lehendakari orde eta etxe bizitzako titulara den Jose Maria Ayerdi pozik agertu da Nasubintzaren bizitegi proiektu berri hau gauzatu delako foru komunitate osoan parke publikoa alokairu erregimenean eta arrazoizko prezioetan zabaltzeko konpromisoa programatikora gerturatzen gaitu, batez ere gazten eskaria artatze aldera adierazi du. Ayerdi halaber, Navarra Social Housing foru plana laizter zabalduko dutela iragarri du, bigarren fasea martxan jarrita eta era horretan eraikuntza berriko alokairu eskaintza bikoiztu ahal izango dute. Ekimen publiko naiz pribatuko sustapen berriak egingo dira eta horretarako lankidetza esparru berria bultzatuko da udalekin eta sektoreko enpresekin. Berako hirigunean 918 metro karratuko partzela hartzen dute etxe bizitzek zehazki, Kaxer Gagaina suspel txiki izenekoan eta hori gauzatzeko lanak Construcciones Díaz García SL enpresari esleitu dizkion Nasubintzak 1.289.800 euroko lizitazioaren truke. Proiektua Joaquin Lizasoain Urkolak eta Mikel Sagarminaga Aiastuk osatutako arkitektura taldeak idatzi du. Obra zuzendaritza fakultatiboaz Joaquin Lizasoain arkitektura arduratuko dira. Bi arkitektuek irabazi zuten Nasubintzak 2018ko irailan berako exekuzio proiektu idazteko deitutako proiektuen lehiaketa. Hain zuzen ere, Aika izeneko proposamena aurkeztu zuten. Eraikinak sotoa, behe solairua, 2 solairu eta estalkia ditu eta 8 trasteleku eta 10 garaje plaza ere bai, hoietako 8 sotoan eta gainerako 2 behe solairuan. Eraikinak galdara zentrala eta aerotermia sistema ditu etxe bizitza bakoitzean energia iturri berriztagarria energia aurrezteko indize altuarekin. Horrez, gain etxe bizitza bakoitzeko aireztapen mekaniko kontrolatuko ekipoa jarri da, fluxu bikoitzekoa bero hotza bateriarekin. Nafarroko klima aldaketa legearen aurre proiektuak Europako funtsen itzalean hauek ezartzen duten norabide bera jarraitzen du. Azaleko aldaketak benetan aldatu behar diren arloetan eta diru publikoa enpresa pribatuen proiektu handia finantzatzeko. ELAK sindikatuak salatzen du lege hau ez dela nahikoa izango klima aldaketari aurre egiteko eta gizartek eta planetak behar duten transizio ekologikoa burutzeko ez da gutxigo ere. Jakina da klima aldaketa berotegi efektuko gasek eragiten dutela eta beraz emisioak murriztea ezinbesteko izango dela. Honen jakitun, Europar Batasunak bere klima aldaketa estrategia guztietan emisioen murrizketa sakonak egitera behartuko ditu Europar Batasunako estatukideak. 2030erako emisioen 40% murriztea eta 2050erako emisiotan neutroak izatea. Helburu hauek ebidentzia zientifikoak eskatzen duena baino eskasagoa dira eta hala ere Nafarroko gobernuak bere klima aldaketa legean ez du Europar Batasunaren exigentzi maila betetzen eta helburu eskasagoak jartzen ditu. 2030erako 145 murriztea eta 2050erako 180. Eta gainera inongo neurri konkreturik ezarri gabe. Gaur egun helburu hauek onartezinak dira. Energiaren alorrean ezartzen dituen helburuak hutsaren hurrengoak dira. Transizio energetikoaren 3 ardatz nagusiak kontsumoa murriztea, berriztagarrietan oinarritzea eta elektrifikazioa izan behar dira. Eta lege honek ez du arlo honetan aldaketarik proposatzen.
Garraiori dagokionez jabetza publikoko ibilgailuetara mugatzen dira proposatutako neurriak. Arazoa ibilgailu pribatuen gehiegizko erabilera dela badakitenean. Industria kutsatzaileari dagokionez aipatu ere ez da egiten. Energia, garraio eta industria izanik emisio gehien dituzten sektoreak ulertezina lege proposamen honek ia aldaketarik ez proposatzea arlo hauetan. Horregatik, ELA sindikatuak lege proiektu hau bertan behera utzi eta benetan eraginkorra izango den klima aldaketa lege bat garatzea exigitzen du. Gizartearen gehiengoari eta planetari mesede egingo diona eta ez interes ekonomiko pribatuei. Vianako Printzianen erakunde kultur zuzendaritza nagusiak La Luma Lengua del Alma con escritores de Navarra izeneko 3. liburukia argitaratu du. Lanak Tomas Hierro Villanueva idazle, literatur kritikari eta irakasle nafarraren eta Nafarroko gobernuaren arteko kolaborazio editoriala osatu du. 2019ko Vianako Printziaren kulturako sariaren irabazlearen edapen proiektuaren barruan. Iruñeko udalak berriz ere deitu du egile berriendako euskarazko literatur lehiaketa poesia eta narrazio modalitatetan. Lehiaketak 3 sari banatzen ditu modalitateko, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera epaimahaiak 250 euroko 4 aipamen eman ahalko ditu. Lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, hoiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Udal ekimen honen xedea da literatura sormena sustatzea euskeraz eta aurrez idatzi ez duten personak idaztera animatzea. Lanak aurkezten ahalko dira behin oinarriak Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu ondoren. 2. urtez lehiaketa hontarako lanak online aurkez daitezke webikoitza.irunakulturada.eusen edo webikoitza.pamplonaeskultura.es helbidetan. Webgunea irekiko da Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratzen den egunean. Horrela lehiaketa 31. ediziora iritsi da eta 2020an bezala berso paperen modalitateak Iruñeko 2. berso paper lehiaketa eratu du. Iruñeko udalak Nafarroko bersozalen elkartearekin antolatutakoa. Aurkeztutako lanek gai librea izanen dute, euskeraz idatziak izan behar dute, jatorrizkoak eta argitaratu gabeak. Jatorriz nafarrak diren zein bertan bizi direnek hartzen ahalko dute parte. Egile bakotxak lan bakar bat aurkezten ahalko du modalitate bakoitzean. Poesiaren kasuan lanek 200 berso izan beharko dituzte gutxienez eta narrazioan gutxienez 15 orrialde. Bere izenpean, bakarka literatur liburu bat baino gehiago argitaratu duten egilek ezin izanen duten lanik aurkeztu. Ez dira muga horren barnean sartuko aldizkarietan, kazetaritza komunikabideetan edo izaera kolektiboko argitalpenetan argitaratutako parte hartzeak edo kolaborazioak, ezta literatur lanen itzulpenak ere. Lehiaketa hontako aurreko 2 ediziotan modalitate berean lehen saria jaso dutenek ezin izanen dute berriro parte hartu modalitate horretan. Herriberriko antzerki jaialdiak aintzinera jarraitzen du bere 22. edizioarekin, Lakaba aretoko sarrera guztiak agortu diren asteburu baten ondotik. Uztailaren 28an asteazkenarekin bertako proposamen bat egongo da, La Caja Flotanteren Beautiful Stranger lana, Jon Iraizoz, Gloria March eta Juan Pañosek zuzendutakoa, La Cajan, taularatuko dute gaueko 10etan. Ostegunean hilako 29 William Shakespearen Tito Androniko eskainiko dute Teatro del Noctambulo taldeak ekoitzi du. Meridako 75. nazioarteko antzerki klasikoaren jaialdiarekin batera. Kasu honetan emanaldia 9:30 hasiko da, lanak 145 minutu irauten duelako. Jaialdia igandean amaituko da abuztua astearekin batera. Nafarroan barnako bira zikloaren barruan, datorren ostiralean arratsaldeko 8 uharteko kultur etxean,
kontzertu eskainiko du Chill Mafia taldeak. Chill Mafia Iruñerriko euskal trap musika taldea da, provokazioa eta autotunearen erabilera ezaugarritza duela. Euskal musikaren klasikoak bertsionatu izan ditu trap musika estiloan. Ezaguna egin zen 2021 urte hasieran. Gaztea arruntaren koplak izenburupeko abesti eta bideoklipari esker. Xabier Leteren gizon arruntaren koplak abestearen bertsioa dena. Taldekidea dira Kiliki Fresko, hau da Beñat Rodrigo, Flanco Fonki, Julen Goldarazena, Tuli Pump, Martín Cervantes, Sara Goxua, Sara Losua, Irene Cervantes eta Suneo Alessandro Martins. Kalera irtetean hau da komeria, munipapare batek eldin autenian, porruak armak edo beste zerbait bila, nire biosolana aurkitu ezinan, vitamina falta nabarituko agian. Ez ni joan oso gaizti etxeta ikastolan, gauza txarrak eginik lapurtzen altxorrak, futbolera jolasten ez banintzen ona, atezain jarriko nazen sartzeko gola, merendoletan droga kuanta Coca-Cola. Lana ederra egin detu nira joateko, drogetan sartzeko eta ere ikasteko, ikasi eta gero berriz ikasteko, aiten etxera buelta lanik ez balego, azkenean familiakin badaukat apego. Semetatik badator semia, batzuk nahiagok eta bestiak kemia, batzuek mariak, kolmota ugariak, horrela jarri zuen jaunaren legiak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Koko eguna ere bota degu bada, gazte mugimenduak egiten pintadak, marin berriz lehiatu nau bere freestyla, igual mozkor banabil saiatuko gara, igual mozkor banabil saiatuko gara. Ez nahi nik gizon txarra baina zera raio, Fidel Castro izateko ez bainintzan jaio, estudioan egiten den makina bat saio, kuadrillaren onduan afaluden jaio, oraino era noa bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio. I love you, bitch. Oh my God. I ain't gonna never stop loving you, bitch.